Konta iguzu, zertara etorri zara ona? Balea ikustera. Balearen desfilea, Bai. Eta urtero etortzen zara balea ikustera? Ez. Lehenengo aldia da? Bai. Eta ze espero duzu? Ondo pasatzea. Kaixo, neskak, zertara etorri zarete gaur ona? Ikusteko gaur baienako. Balearen Bai. Eta, ze da gehien gustatzen zaizuena? Balea. Que ura bota du. Oso, ondo pasa desfilean, bale, neska? Ekerrik asko. Zertara etorri zarete ona? Ikustera. Balearen desfilea, ez? Bai. Eta urtero etortzen zarete? Bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena? Balea. Balea? Eta zergatik balea eta ez adibidez olagarroa? Balea ura botatzen duelako. Kaixo, noa hitzen zara? Olaia.
Eta zertara etorri zarete ona? Ze ikustera? Animalia. Itxasertzean berrez saltaka eta korrika. A ber, zertara etorri zara ona, konta iguzu. Ikusteko baien. Balearen desfilea ikusteko, Bai, Eta urtero etortzen zara? bai, Eta zer da gehien gustatzen zaizuna? baiena. Zergatik? Zergatik balea eta ez beste animaliren bat? Zer, ura ematen da. Galura ematen du oso ondo. Ba, ondo pasa txikitzu, bale? Agur. Urtero etortzen zarete, bale ikustera? Batzutan, Eta zer da gehien gustatzen zaizuna? dena, Eta animalien artean zein da zure gustokoena? balea. Zergatik? Gustatzen, Zaizulako, sin más, bai. Alazankoa, aite korrika, arraio pola. Aite korrika, dina korrika. Aite korrika, bekon deigula. Aite korrika, alazankoa. Aite korrika, arraio pola. A ber, zertara etorri zarete gaur ona? Ikustera balea. Ikustera, bale, eta ze, gustatu zaizu desfilea? Bai, Zer da gehien gustatu zaizuna? guztia. Guztia, ez daukazu favoritori? Ez, Eta urtero etortzen zara? bai. Zer dago berri? Ia zer zegoena. Gozokiak eta jirafa eta elefantea. Disfrutatu dozue? Bai, Ba, posten naiz. Ondo pasa, bale? bale. A ber, konta iguzu, zertara etorri zarete gaur ona? Ikustera desfilea eta ondo pasatzera. Oso ondo. Eta zer da gehien gustatu zaizuna? Beti gustatu zait gehien pulpoa, ze botatzen du bai konfetia. Zer egingo dozue gero? Kafe bat hartu jan hemendik eta gero zuak ikustera. Eta astena guztitik, ze gehiago gustatzen zaizue? Marijaia. A ber, konta iguzu, zertara etorri zara gaur ona? Antzerkiak ikustera. Eta zer da gehien gustatu zaizuna? Balea da. Eta zergatik gustatzen zaizu hainbeste balea? Ze ura botatzen du eta guri refreskatzen egiten du. Berria da, balea joaten direnean, pertsonak dantze egiten dute arraroa. Zertara etorri zara gaur ona? Ikustera espektakuloa. Eta nor bota du hainbeste espuma? Neptuno. Neptuno. Eta gustatu zaizu asko desfilea? Bai, asko gustatu zait. Zer da, aste nagusitik zer da gehien gustatzen zaizuna? Barrakak. Oso ondo, ba ondo pasa, bale, aste nagusia. Eskerrik asko. Zuri. Gaztata itxaula lurra